Bon, vamos a continuar, por favor. Vamos a continuar esta última parte. Vamos a continuar. Estamos todos muy cansados, pero vamos a continuar, por favor, si son tan amables. Je vous prie de bien vouloir prendre vos sièges pour la dernière partie. S'il vous plaît, nous sommes vraiment fatigués, nous sommes crevés, j'ai laissé, mais il faut patienter. Donc, vamos a comenzar con la primera parte de la última parte. Como he dicho, vamos a presentar a dos entidades de base social y en esta primera parte intervienen Isabel Elizalde y Pascal Indo. Bueno, pues cuando quieran pueden empezar. Muchas gracias. Muchas gracias. Sí, sí, me oye. ¿Vai? ¿La chica? ¿Vai? ¿Vai, Juan? Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko. Hemen zaudeten guztioi, zeren hortzila txaldi izan da, eta ja txaldeko bostak izan da, benetan txalo bat zuen zuei hemen egoteagatik eta gurekin egoteagatik. Antes de nada, quería agradecer al Parlamento de Navarra, a Una Igualde y al Gobierno de Navarra y también a la Euroregión, a todos los ponentes que han estado antes que nosotros, por haber hecho posible estas jornadas. Y también a todo el equipo de Eusko Ikaskuntza que llevan un buen tiempo trabajando para que esta jornada sea posible y ha supuesto un esfuerzo importante, pero también muy gratificante. Pascal, atxaldeon, zure. Bueno, guk aurkeztu behar duguna da, zertan ari garen gu, zein den gure egitasmoa, eta hasiko gara, hasiera batean aurkezten, nik aurkeztuko dut Eusko Ikaskuntza zer den, gehienak, seguraski ja jakinen duzu zer den Eusko Ikaskuntza, ino bada espada, nun gauden eta ze gogoetak egin ditugun azkeneko urte hontan, eta gero Pascalek aurkeztuko dizue beraiek nun dauden eta zertan ari garen. Eta gero Ibanek itxiko du eta idekiko du berriz gure egitasmoa. Manen dio marko teorikoa eta gero idekiko du momento bat zuekin partekatzeko eta zure zuen iritziak jasotzeko. Bueno, Eusko Ikaskuntza zuek ia badakizue, pentsatzen dut, gizartean oinarria duen elkarte bat dela, 1918an sortu zen, Nafarroko, Gipuzkoako, Bizkaiako eta Arabako diputazioen bultzadarekin, 100 urte bino gehiago ditu Eusko Ikaskuntzak, haunitz da, bino guainikan arron gaztea da. Bere mende urrena ospatzeko aitzaki horrekin, 3 urtez egondu zen Eusko Ikaskuntza, lan bat egiten, hausnartzen, eztabaidatzen, solasten, hainbertze adituekin, unibertsitatekin, hainbertze eragilekin, 1000 eragile bino gehiago, horre egondu ziren, solasean, eta landu nahian zein izan behartzen Eusko Ikaskuntzaren etorkizuna. Eta lan hori gero jarri zen, plazaratu zen, 18. kongresuan. Eta xetasun guziak aurkezten aldituzue gure liburu zurian, Eusko Ikaskuntzaren liburu zurian. Eta hortikan niretako atezen lelo bat, eta Eusko Ikaskuntzak gaur egun dun leloa, netako biltzen du agitzongi egin nahi duguna. Eta lelo hori da geroa
elkar ekin. Hau da, geroa, bihar egin bihar duguna, elkar, eta ekin, lanez, lan eginta. Eusko Ikaskuntza bizi berritu eginda, bere egiteko fundazionala kokatu du berriro erakundearen ardatzean, eta horregatik berreskuratzen hasi da euskal gizartearen eslituta daukan tokia. Zein da funtzioa, bere funtzioa? Ba, gure gizartearen etorkizuna irudikatzia, imaginatzia, aurreikustia, eta etorkizun horretarako prestatzeko egitasmoak burutzea da. Biaketa, ikerketa, esperimentazioa, sozializazioa. Eta gure lan eremua zein da? Ba, mugaz gaindeko eremuak dira gure lan eremuak. Bihar bada, horre aipatzen zen bezala, Europako espazioa da gure lan eremua. Eusko Ikaskuntzak du lan eremua. Eta gaur egun pausu oso garrantzitsu bat eman dugu arlo horretan, pausu kualitatibo bat eman nahi dugu, Euskal Herriko Garapen Kontseiluaren lankidetzarekin. Eta guretako hori oso importante da. Zein da gure lana? A ber, pasatzen dizuet. Ditugun erronkak gizarte mailan identifikatzea. Erronka unitz eta potoloak ditugu. Aldaketa klimatikoa, gizartearen ongizatea, osasuna, hezkuntza, gatazkak, ekonomi berriak, elkartasuna, eta hori dena ikuspegi holistiko batetik, eta hurbiltikan binobait ere Europako biziotik eta munduko biziotik ere bai. Bertsaldetikan gure gizartearen biharrak aztertu eta erantzunak lantzea da ere gure lana. Eta politika publiko berritzaile eta aurreratuak proposatzea. Zeren proposatu eta proposatzen dugu eta proposatu nahi ditugu politika publiko berritzaileak. Eusko Ikaskuntzaren funtzioa da gizartea ahalduntzea eta pentsamentu kritikoa eta adimen kolektibo biztea. Eta hortorako zer da egin behar duguna eta zertan ari gara. Jendearekin egoten, jendea entzuten, elkarrekin lan egiten, eta batez ere konfiantzak sortzen, aiztin aipatzen zen ere, hurbiltasuna, la proximite, eta hurbiltasunakin konfiantza sortzen da, eta hori da Eusko Ikaskuntzak egiten duna. Eta baita ere, gobernantza eredu berriak eraikitzen. Erronkei aurre eginez, eta bertikaltasunak, eta hori aipatu da aiztiko mai hontan, bertikaltasunak eta protagonismoak alde batera utzita. Horrela egiten da nahi dugun lana. Ja, joaten balin bagara ikusten gure Europako esparrua eta hemen egun guztian zehar aitu ditugu hainbertze ere eta ikusi dugu zein izan den gai historikoa bino laburbildutzeko erraten aldugu hasiera batean ikusten zela politiketan kohesio ekonomikoa eta soziala biarkinula bilatu. Eta gero bertze hirugarren atal bat sartu zen, eta zen lurralde kohesioa. Eta nik uste dut hor finkatu behar ditugula gure indarrak. Zeren hortikan bilatzen ditugu gero irtenbideak. Lurralde kohesioaren politiken bidez, herritarren bizitza hobetu nahi da. Gobernantza maila desberdinen arteko politiken koordinazioa bultzatu, indartu eta hobetu, garapena bideratu, eta horren guztiaren bidez, Europaren integrazioa handitu. Eta guk, gure eremutan, Europaren integrazioa handitzen dugu. Hori da guk egin nahi duguna. Mugakideak diren lurralde arteko harremanak eta lankidetza bultzatzea da Europak dun helburu nagusi bat, eta baita da gure helburua. Erranda, zenbat biztanle bizi diren horrelako eremutan, Europako biztanleriaren 137%a bizi da muga hoietan. Eta bertze kontzeptu bat ere ekarri nahi nun, eta nik uste dut modu batera edo bertzera ikusi dugula, eta azkenean ulertu behar dugu, estatu mailatikan ikusten baldin baditugu mugak,
Azkenean, gai ezerrategatik arazo periferikotzat hartzen txuzte mugak. Mino Europako ikuspuntutikan dire gai zentralak, zer horre egiten da Europa, hor integratzen da Europa. Tardun mugak bihurtzen dira ez gai periferikoak baizik eta gai zentralak Europa mailan. Eta hori da guk ongi ulertu behar duguna, batez ere hor ere guk indarrak hartze. Eta COVID-aren terranda guain arte ere, aski ongi bizi izan dugu berriz zer den mugak bizitzia eta sentitzia. Hurbileko esparrura hurbiltzen balin bagara, eta gaur ere erranda haunitz, ez dut sakonduko, ino baditugu hitzarmen historikoak, erronkarin eta areten, iru behiko hitzarmenak, edo kintokoak, edo aezkoakoak. Eta orain dela ezain bertze hitzarmenak ere sinatu ziren, xareta hor dago, Lindusorreaga, eta badire bertze hainbertze hitzarmen. Nafar gobernuak ikusi dugu, orain dela gutxi, lan bat oso interesgarria egindula, oztopoak identifikatzeko eta hortan sakondu behar dula. Gipuzkoak ere lan hori egina du eta badakite zer den gainditu behar dena. Departamentutikan ere ikusi dugu hortan ari direla aspaldetikan, harremanak sortzen gainera aspaldetikan. Euskal irigun elkargoak mugaz gaindeko estrategia dauka eta hor dabile lanin eta bere konpromisoarekin. Garapen konsiluak zuek ere, hainbertze ekarpen egin dituzue, gogoetak egin dituzue, eta ekarpenak egin duzue. Eta gero gainera baditugu tresnak, badugu gaur goizean ikusi dugun bezala, Bals jaunak ongi azaldu egin digu zer den CTP, eta CTP-ek dun bertze tresna neretako oso importantea, eta gaur goizean aipatu ez dena, da OPCC, aldaketa klimatikoa hor dugu, eta badugu behatoki bat, eta neretako horrelako tresnak edukitzea badute izugarrizko garrantzia zeren da, benetan erronka oso importantia. Euroeskualdeak dun papera argi eta garbi gelditu da gaur egun zenolako garrantzia dun, edo katek dun garrantzia. Hau dena ikusita, zer da guk planteatzen duguna? Ba, guk planteatzen duguna da horrelako agora laborategi bat asmatzia lantzia. Egitasmoaren xedea litzateke gure gizarteari eta eremuko erakundei tresna bat eskaintzia. Tresna bat, batez ere, lurralden arteko harremanen inguruko errealitatea, datuak eta ezautza sistematikoa edukitzeko. Zeren jakin behar dugu, eta ez aipatu dere, jakin behar dugu ze harremanak ditugun, nun ditugun oztopoak, minio, jakin behar dugu ere zer den pasatzen dena alde batean eta bertzean, ze gauzak egin diren. Eta bertzaletik nahi dugu bultzatu eta hobetu gure harremanak. Ongi ulertu eta dokumentatu arazoak eta oztopoak. Deliberazioak, gogoetak eta ideien laborategiak bultzatu eta zubiak zabaldu gizarte eta erakundeen artean. Eta hau nola egiten dugu? Bageroa elkarrekin. Eta ideiak nola sortu, nola ekarri, ba, idekiz eta zuekin partekatuz. Zuei gonbidatzen ekarpenak ere egitera. Gu, antzen bertan, gaude, Europari pixkotere begira, gaur adibide batzuk ikusi ditugu, bina igara lan bat egin nahian, Europako esperientziak ezautzeko, ongi jakitiko zertan nahi diren, ongi jakitiko ze oztopoak izan dituzten, ongi jakitiko ze maitzak edukituzten, eta ezautza hori unata ekartzeko, transmititzeko. Azkenean, batzutan ez dugu beti zergatikan errepikatu behar ja dakigun gauzak, edo bertzetokitan ja egin dutena, ez? Izan entzen, ekartzia, jakitia eta ekartzia. Eta gure prozesuaren edo gure oinarrizko ideik badu prozeso bat. Eta da, alde batetikan beategia, bertsaldetikan deliberazioa, laborategia eta sozializazioa. Eta nola ikusten dugu, xume, hau da guk irudikatzen dugun argazkia. Orduan, guk erabakitzen aldugu
ze gaietaz solastu nahi dugun, ze gaietaz hitz egin behar dugun. Behin erabakita, gizartearekin, erakundekin, zertaz solastu nahi dugun, zertaz lan egin nahi dugun, hor ikusten aldugu, benetan gai horrekin nola gauden. Zer dugu arazo haunitz, arazo gutxi, jartzen diogu termometroa. Ongi gaude, gorriz, berdez, nola gaude. Eta hortikan, hasten gara ikusten datuak. Eta goazen azterketa kuantitatibo bat egitera. Estadistikak hor ditugu, lurralde bakoitzako behatokiak hor daude, unibertsitateak, badirea inbertze. Iturri diagnostikoak egiteko. Eta gero ikerketara. Joaten gara ikerketara, ikerketa egitera, ikusten dugu zer den Europan. Europako joerak zeintzuk diren, zer da bertze herrialdetan gertatu dena, zer da gure lurralde bakoitzan gertatu dena gai horrekin, ze arazoak ikusten ditugu, ze oztopoak ikusten ditugu, ze oztopo administratiboak, juridikoak, bi soluzioneko metodoarekin jarraituz hori dena ikusi. Eta hori da azkenean gure ekosistema ongi ulertzia. Eta hortikan pasatuko ginen deliberaziora. Hau da, guazen datoiek zuekin, gizartearekin, gizarte zibilarekin partekatzera. Guazen ikustera zer den gertatzen dena. Guazen zoru komunak eta erronka komunak partekatzera eta adostera. Eta guazen batez ere irtenbideak elkarrekin bilatzera. Eta hortikan, ben ja erronkak identifikatuak eta usten balin badugu eta erabakitzen balin badugu zerbait ere elkarrekin egiten aldugula, guazen laborategi hori martxan jartzera. Guazen bertzerakundekin batera, planteatzera, nun daude praktika honak, ze praktika honak daude, ze datuak sistematzen alditugu, guazen esperimentatzera NASA bat bezala bertze erakundekin. Behin esperimentatuta, jakinen dugu ja horrek funtzionatzen duen edo ez, eta guazen hori denakin, benetan gizarteari eta herritarrekin berriz partekatzera egin dena. Eta batez ere gehigo ezautzera eta erran diogu, ez dakit hau horrela geldituko den, minio, horrela pato diogu hasieratikan, igual ez zaizue ongi iruditzen, eta hau dena irekia dago. 21. mendeko eskola herritarrei irekia, izanen zen gure azkeneko pausu. Hor solasak, hor elkarrizketak, hor jardunaldiak, hor kongresuak, hor bihar dena. Ez? Eta hor geldituko nitzen ni gure egitasmoarekin. Eusko Ikaskuntzak eta Garapen Kontseiluak ekimen bat abiatu dugu, mugaren bialdetako gizarte zibila mobilizatzeko, eta berriz bultatzen naiz DJ Regiotikan egindun galderari, ez? Zer egin behar dugu? Evoluzioa edo revoluzioa? Orduan, hor gaude Paskalnik. Ja uzten dizut zuri hitza. Zer, niri uzten revoluzioa? Bale. Beldurtuko dituzu batzu hemen, eh? Lehenik hasiko naiz Garapen Kontseilua pixka bat aipatzen zer den, batzuek ez dakite hemen. 1984ean sortu da, zuek. Ehunta hiru urterekin gazteak balin bazizte, gu niniak gira orduan. Astapen batean, animazioa eta gure gero iparraldeko geroari buruzko hainbat prospektiboa lana eramanez. Nik hala ere nahi nuke azpimarratu zerbait asmatu zela Parisetik eta Baionatik ere nunbait ez genuen egituraren ordez zerbait lan eramaiteko. Iparraldea etzen ez departamentu bat ez irigune ez deus eta behartzen zerbait. Orduan, bi elkarte asmatu ziren, bata gizarte zibilarena, Garapen Kontseilua, bestea autetxiena, autetxuen kontseilua, eta bien artean eraman zen, nunbait, kasik ez dut erranen autogobernu bat, etzen nola, kontratu bat zu baizik egiten ziren Parise, Bordale eta Pauekin, hau da, Akitania eta departamentua eta estatuarekin. Baina aldaketa handi bat izan da 2017an, eta dakizuen bezala, azkenean Iparra Euskal Herriak ukandu egitura bat, gure hirigunea. Eta hiriguneaz geroztik,
ba garapen kontseilua ba nunbait figura zaldatu da. Nunbait ginen elkarte bat, baina autetxiekin ko eramaiten zuen ba kasik erran ezake politika lokala kasik guzia, elgarrekin pentsatzen ginuen eta elgarrekin joaiten ginen diruaren bila horren eramaiteko eta bapatean politikariek badute tresna bat, hau da irigunea, eta guk ba nunbait ko egite edo ko ekintza horretaik urruntzen gira, baina legez bilakatzen gira derrigorrezko tresna bat. Eta derrigorrezko tresna hortan, hau da frantses legea NOTRe deitzen dena, eta derrigorrezko lege hortan ba behar ditugu bi paper. Ba, lehena da gure abisua emaitea herri gintza bezala, eta bestaldetik politika publikoen analizitzea eta nola erraiten da, ebaluatzea. Egia erran gaur egun ba, gu ere gazte baigira ebaluak eta ez dugu hasi oraindik, baina bai gure abisuak hainbat kasuetan emana izan dugu, beharrezkoak diren dokumentuetan, ala nola, ez dakit nik, bizitegi buruzko PLH delako gauzetan eta beste, erran baita, nunbait, iriguneak eramaiten dituen paper guzietan, eramaiten ditugu guk gure abisuak ere. Eta zer da hori baino haratago, ba, esperimentazio batzuk ere eramaiten ditugu, formakuntza batzuk ere egiten ditugu, eta bereziki egiten duguna da, saiatzen gea, antolatzea, gizarte zibila iparraldean, saiatzen gea, oino gehiago antolatzea, nola elkarteta asko dira iparraldean, denetan bezala. Bueno, denetan bezala, Euskal Herrian badira asko, eta beste eskualdetan eta Europan baino gehiago hori ziur da. Baina gu saiatzen gira, ba, nunbait ba, antolaketa zerbait eramaitea denon artean, eta gainera, ba, ez dakit ala deitzen alden, baina behar bada demokrazi parte hartzaile zuzen eta baten eramaitea. Ba, zer ditugu proiektuak? Ba, baitugu asko, bizitegi eriburuz, mobilitatea, klima, nola ez mugaz gainekoa, lan asko eraman dugu ere egalitateari buruz eta beste, horra adibidez asigea dela joan den astean zehazten proiektu kultural baten eramaiteko gogoarekin, eta beste behaz, ernamaitu, nunbait, eta hau da gure filosofia, zeharka gabiltza, ba, guk xantiexak deitzen dugu, lan guzi horietan. Errana baita, nunbait, gure herrialdeko eta duten, eragin duten lan guziak eraman nahi ditugu, ba, uste dut bi filtroekin lehena da, saiatzea beti transversalitate ahalbezen bat eramanez eta erakutsiz, nunbait, ez dakit nik hartzen bali madugu turismoa, ba, eta hartzen bali madugu kultura, biztan dena, ezin da kultura bakarrik aipatu turismoa gabe, eta turismoa kultura gabe ez, badira, zeharka badira hainbat gai, ez balduzu bat alantzen, bestea anzten duzu nunbait. Eta hau da pixka bat gure lana, klimari buruz ere eraman ditugu esperimentazio konkretuak, transeko dekin adibidez, dira mikroproiektu batzu, sinesten baitugu mikroproiektu batzu eramanez, usu aktore oso aktiboekin, oso dinamikoekin, eta diru gutxi galdetzen dutena gainera, ba, sekulako esperimentazio politak ateratzen ditela hortaik, batzutan generalizatzen aldirenak, edo ez, nola azken finean, uste dut hori dela guretako importantena. Eta erran nahi banu zerbait, ba, gure elkartasuna eta elkar ekiten ahal balin badugu hori, ba, logikoki zuek zarrago balin baziste ere, ba, gure erronkak partekatzen ditugula osoki, eta gure helburuak ere bai, eta hor gabiltza nunbait, ba, ez dakit, nik iparraldetik hasteko senditzen badut utxune bat, da gu bezalako tresnarik ez dela hemen. Edo ez nola erran, nivel berdinean, eta guk faltan dugu, biztan dena, uste dut faltan dugula iparraldetik, ba, egiazko lan amankomun baten eramaiteko, eta esparru, gure esparru osoan, bai Nafarroan, bai Euskadin, eta bai iparraldean.
eta ustut ba behar bada bide hori egiten mari badugu nunbait bide burugibelean hori dugula ere denok da denen artean asma dezagun tresna bat eta demokrazi parte hartzaile eta hor nor izan da aipatzen justu pixka bat jendea urruntzen aizela politikaz eta jokintzen ez eta uste dut azken finean ba nahi balin badugu berriz lotu sinplea da aski da eiei ere hitza emaitea bai guk bertsaletik Eusko Ikaskuntzatik hau da elkarkin sortu nahi dugun proiektu bat bino Eusko Ikaskuntzak ja daramazki ja urtiak mugazkaineko proiektutan lan egiten eta hori ere oso importantea da, zeren hor bada esperientzia bat eta hor adibidez ongizateren alorrean egindako azterlanak oso importanteak izan du dira, jardunaldi bat oso interesgarri izan du zen Fikoban orain dela bi urte ikuste eta hor administrazio guztiak hor ziren, nik uste dut horrek balio izan duzun ere ikusteko bakotxak ze tresnak zituen, baina bertzaletikan ere ze lentasunak, ze tresnak, ze politikak, eta oso oso interesgarri eta aberatsa izan duzen. Eta horrelako ereduak bultzatzia eta horrelako gauzak gehiago egitea, nik uste dut bihar beharrezkoa dela. Gaur egun gaude gazteriaren gaineko egitasmokin ere, aiztin galdetzen zuten, aberria, bueno, pues Eusko Ikaskuntzak ere egin ditu edo egiten ari da lan bat gaztekin, ez, datorkigunea, euroiriaren gazteforua eta gazteagora ere bai. Uantxen bertan orain dela gutxi hasi dire hezkuntzarekin, eta hezkuntza ere gaur ate da behin baino gehiagotan, eta hor gabiltza ere, orain hasi berriak gara gaiunekin, eta herri txikiekin ere bai, herri txikiekin eta zer den 21. mendeko ruralitatea zer den eta nola egin nahi dugun ruralitate hori ere hortaz mugaz gaineko ikuspegi batekin ere lantzen ari gara, eta gobernantza ere landu dugu, gobernantza indartzen eta herritarron parte hartzea oinarri izatia, hor ere badugu bertze proiektu bat. Hor, Eusko Ikaskuntza aldetikan egiten duguna. Nik uste dut, esperientzia horrekin eta orain zuekin landuta eta gizarte zibila hurbilduta, nolabait lortzen aldugu horrelako lekuak eztabaidatzeko, baina baita ere gero zukaiztin erraten zinuna, ez? Ba, instituziokin behar bada berriz harreman horiek edo gizartea instituzioekin berriz hurbiltzeko eta harreman horiek berriz bertze modu batera ikusteko, ez? Hurbileko instituzioak bezala ulertzeko eta sentitzeko. Ba, azken finean uste dut behar bada eta hori pixka bat komentatzen ginuena gure bilkuretan gaur hori prestatzeko, baditugu hor bi gauza, badira tabuak, argita garbi badira tabuak gure artean, edo badira ustez ditugun hainbat gauza. Adibidez, gaur ez dakit zenbat alditan errana izan den, badela arazo linguistikoa. Nun badago arazo linguistikoa Euskal Herrian, eta 700.000 biztanle dira Euskara dakitenak, eta eguneko 10 alde batean, beste larrogoi bestaldean, eta nun dira 700.000 jende horiek? Ez dira mugaz gaineko harremanetan, ez ditut ikusten. Beraz, populazioa mugaz gaineko gauzen eramaiteko badugu. Ez da bil, baina bada. Eta beste herrietan baino askoz gehiago. Azken finet, nola, ni joan naiz Alsaziara, tegia da Alsazian alemandarra asko mintzatzen dutela, baina ez hemen bezain bat. Beraz, hor dago utxune txipi bat, eta behar bada tabuetan sartua dago hori, ez ditugu aski lantzen, eta uste dut azken finean, hau da, hau izaiten aldela gure lana, da gizarte zibila tema hortan, edo gai hortan, jorratzea, baimentzea,
bultzatzea eta aintzinatzea, ustut hori lehen gure lehen lana hori izango da, nunbait, gure ardura ardezagun eta gizarte zibilak ardezan ere bere ardura mugaz gaineko lanen eta hainbeste gaien jorratzeko. Ustut hor badagola bide bat eta gurea izango da, gure egiturek gizarte zibilaren ardura badute, ba, ardezagun gizarte zibila bezala, ba, ardura guk ere, oain arte instituzioak egin duten bezala, nola azken finean egia da, oso instituzionalizatua dela eta hemen muga gaineko gauza, ba, ardezagun gurea eta egin dezagun. Egin dezagun. Eta hortan ari gara eta hortorko baditugu bi zuzendari zientifiko. Eta gaur hemen dugu bat, Iban, eta orduan, gomidatzen izut, Iban, unata etortzera gurekin, berak azaltzeko, berak aida lantaldean gurekin, eta nolabait, azkenean, Eusko Ikaskuntzak erraten duen bezala, lan aiten dugu adituak eta arituak. Orduan, dentikan dugu, tokatzen zaizu. Iban, azaltzia. Mila esker. Bai, niri tokatzen zait, behar parte zailena egitea. Txanai baita teoria azmintzatzea bukaeran, ez da baita espada erresena, sehatko naiz hor sumeki eta albezain laborzki planteatzen. Eta bai, nahi nuke berriz, eta hori alere funtsezkoa da, mugaz gainiko lurralde terminoaren inguruan gogoeta bat jartzea. Zenta mugaz gainiko lurralde sozialki eta instituzionalki integratu bat eraikitza, ongizate ereduaren garapenerako funtsezkoa da, erronka nagusia da. Eta mugaz gainiko perspektiba bat harturik, gizarte zibilaren autoelaketa eta gobernantza prozesuan parte hartzea ezinbestekoak dirana. Eta mugaz gaineko lurralde bat, azken finean, espazio amankomuna eta partekatua da. Eta nahi nuke pixkat, mugaz gaineko lurralde kontzeptuaren inguruan gogoetatu pixkat, eta batez ere mugaz gaineko elemu funtzionalak aipatu. Eta beraz, mugaz gaineko elemu funtzionalak askotan aipatzen dira gaur egun, batzutan hasten dira ere bizi elemuekin, eta juridikokin, jurista naiz, eta egia da legeriaren aldetik eta hor elementu bizki guti baitugula horren inguruan. Komisioak aipatu du, baina ez du definizio zehatzik emaiten, adibidez. Frantzian, legerian, noiztenka aipatzen da, baina ez dugu definizio zehatzik. Espainian, ale gutxiago, ja, ez da aipatzen ere legerian, batzuetan bai mankomunitate kontzeptualen gibelean badago espiritu hori, baina ez da ahas gauza bera. Eta dena den, funtsezko nozioak dira mugaz gaineko espazio funtzionalak, eta azkenean hor politika publikoen hainbat gai delerri elantzuten diete. Nun egiten dugun, zergatik egiten dugun, zer egiten dugun, eta noiz kooperatzen dugun. Azkenean, badaude gaidela pila bat kontzeptu horren gibelean. Kontzeptu hori ez da batele behia, Europar Pentsalari Federalistek diala aipatzen zuten irurogoi garen amarkadan, adibidez, Denis de Rogemont Pentsalari ezagunak definitu zituen garaian, ez dira ahas gaur egon ikusten ditugunak, baina arele espiritu hori sortu zen duela aspaidi. Eta azken finean, elementu nagusia izango da problematika funtzionala. Erra nahi baita lurraldea definitzen dela problematika funtzional baten inguruan. Hor, biztanleek, beren egunelokotasunean, arazoak biziko dituzte, izan oso praktikoak, edo baita ere identitarioak, baita ere ekonomikoak, edo urrunago nahi dute baituzte ametsak, eta horiek ere kontutan hartzekoak dira. Eta problematika horien inguruan
formatzen dira lurraldeak. Azken finean, herritarrak du lurraldea egiten, eta ez alderantziz. Beraz, bere lurralde horren eraikitze prozesua eta kudeatzeko modua, berriz pentsatu beharko dira. Eta logika instituzionalak azken finean hautsi egin behar dira, egin nahi baita gaur egon ditugun logikak biziki sektorizatuak eta nolabait mugatuak, azken finean muga gertzen baita, hortan alegeiago, gaur egun gure kompetentzien inguruan gogoetatzen baitugu. Eta beraz lurraldea bilakatzen da zinez politika publikoen objektua. Eta hori, Michel Kastetxek teorizatu zuen duela deia 21 urte, bere tesia egindu duela 2 urte uste dut, hori buruz, eta deitzen du management territorial estrategik, izan daiteke lurralde kudeaketa estrategikoa eskualaz, eta belak esplikatzen du azken finean, lurraldeak dena baidintzatzen duela eta politika publikoak adaptatzen direla lurraldearen ezaugarrien arabera. Gero beste puntu bat aipatzekoa, labur, eta berriz aipatuko dut deni de Rougemonten ideia bat, da mugaz gaindiko eskualde funtzionala, azkenean herritar parte hartzearen espazio bat dela. Belak izendatzen ditu, les espaces de participation civique. Eta beste elabatez esan da, elemu funtzional bat sortu eta ongi kudeatu ahal izateko, funtsezkoa da erritarra gizarte zibil antolatua eta lurraldeko erakunde publikoan arteko ahemana sendotzea azkenean. Bide nabar, ikuspegi horrek, zu postatuko luke, mugaz gaindiko elemu funtzionalak, erritar parte hartzearen prismotik aztertzeko metodologia bat berriz pentsatzea. Lurraide honen identifikatze eta eraikitze prozesu bikoitz baten inguruan, bata endogenoa eta bestea exogenoa. Labur esatzeko zein diren bi prozesu horiek, endogenoa izango litzateke pixkat, nola gizarte zibilak lortzen duen formatzea, mugaz gaindiko perspektiga batekin, ilizpide aman komun batzuen inguruan. Hots, importantena dena, da pixkat aztertzea, zerk batzen gaituen azkenean, zeintzuk dilen elementu amankomunak, zer den gure ondare immateriala, eta beraz izan daiteke ondare kultural bat, ondare kulturala, hizkuntza, identitatea, eta gogoeta bat eraman beharko da pixkatz elementu informal guzti horien inguruan. Eta nik deitzen dudan prozesu exogenoa izango litzateke gehiago instituzioen papela pixkat gizarte zibilaren azkartzeko, sendotzeko, eta azken finean txortzen ari diren ahemanak bien artean koelaikuntza prozesu baten sortzeko. Egan nahi baita azken finean gizarte zibilak bere lekua ukan behar duela koelaikuntza prozesu hortan eta beraz gobernantzan parte garrantzitsu bat okupatu behar duela. Eta bukatzeko, azken finean, lurralde bat zinez ongi integratzeko, funtsezkoa da bi mugimendu horien kombinazioa eta beraz, eta hori nola gauzatzen da konkretuki, haide batetik izango da fase estrategiko bat, nun berriz pentsatuko dire, pixkat hausnak eta hori eman beharko da, jakinez zer nahi dugun, nora joan nahi dugun, eta nora ze tresnarekin, eta den artean hori erabaki beharko da. Eta gero, hori egin eta, bigarren urratz bat zango litzateke gehiago operazionala, eta hor ere proiektuak gauzatzelakoan, gizarte zibilak berriz, ukan beharko du hor papel garrantzitsu bat, bai gauzatzelakoan, baita ere, ebaluak eta egitelakoan ondotik. Egan nahi baita, ikusi hor instituzioek beti zaindu behar dute ea beren politikak egokiak dilen eta onartuak dilen erritaren gandik. Beraz, bukatzeko, Eusko Ikaskuntzak eta Garapen Kontseiluak bultzatutako proiektuak, mugaz gaindiko
Lujaneko eraikuntza, eraikuntzan parte hartuko du bai ala bai. Eta problematika hau Europako mugale guzietan aurkitzen da eta pentsatzen dut proiektu horrek alele gogo eta oroko jago bat elikatzen alko lukela epe luze bati begira. Eta egun batez galatzen ari garen gobernantza maila anitzetako gobernantza ideki hortan gogo eta horrek alele marko teorikoaren parte bat ere ekartzen alko lukela. Ba, egia da gogo eta asko sortzen dituela, ez? Gai honek aipatu da Border Baby batzuk bazirela, ni ere Border Baby bat naiz, nire adenean dut muga. Eta aipatu diren hezkuntza oztopoak, oztopo administratiboak eta bar nik bizi izan ditut. Eta ere bizi izan dut gizarteak eskatzen duena eta behar den bultzada hori, ez, gizartearengatik. Beraz, proposatzen dizut hori galdera bat erantzutea. Zuek herritar bezala zein lehentasun ikusten duzute lankidetza honetan edo eraikuntza honetan edo zein lehentasun, ze kezka behar bada aurretik aipatu ditugun galderei lotuta edo izan dugun mai ingurari lotuta, ez? Alda galdera teorikoagoa izan edo Isabel eta Pascalek aipatu duten zerbaiteri buruz. Beraz, ze lehentasun ikusten duzute? Ze kezka? Minutu galditzen dira bakarrik dena konpontzeko, eh? Hortzila datena baitzen. Normalean gaur ateratzen gira eta dena konpondua da. Hori da. Oui. Oui, bonsoir. Merci de votre exposé. J'aurais souhaité faire une remarque de terrain. Nous sommes une association à Bayonne qui s'appelle le Créa Aquitaine et depuis 2017, nous avons mis en place, en collaboration avec la Navarre et Bilbao, des rencontres transfrontalières et ça se passe très très bien. Un des problèmes liés dans ma question, c'est la linguistique. En fait, c'est une remarque assez pertinente, c'est que on est arrivé à un constat où ça marche, les échanges. Le problème de base, dans certains cas, et dans la majorité des cas, il est problème idiomatique. Et je rebondis sur une remarque très intéressante d'un professeur d'université à ma droite ce matin qui me dit, devant mes élèves, les problèmes d'échange, d'aller travailler de l'autre côté de la frontière ne se posent pas parce qu'en fait, ils ne sont pas sensibilisés avec la langue française parce que ce n'est pas la première langue naturelle. Et tout ça dans un environnement, évidemment, scolaire, comme le disait M. Berger, c'est à fonder, c'est un toit à fabriquer pour le futur. Mais quand je vois la démonstration de l'Eurodistrict Pamina, ça laisse rêveur, quoi. Voilà. Donc, c'est une remarque, ce n'est peut-être pas une question, mais si vous voulez en faire une question, libre à vous. Merci. Votre remarque. Ouais, Pamina, il a bien fait de venir, hein, quand même. Ouais. Non, tampoco. On s'est agotado. Non, juste sur cette question linguistique, même là, les États ont quelque chose à voir. Quand on voit qu'aujourd'hui, en Iparralde, la préférence va à l'anglais de toute façon, voilà, c'est ce centralisme-là qu'on vit. Et puis là, le centralisme ici, il n'est pas à Madrid, du coup, pour l'éducation, il est à Grand States. Mais l'anglais a été choisi aussi à défaut du français. Donc voilà, c'est des choix qui ont été faits. Et en Farouane, mais c'est vrai qu'on enseigne peu le français ici, et c'est vrai que si on ne l'enseigne pas ici, je ne sais pas où ils l'enseigneront, parce que la dynamique transfrontalière, c'est vrai qu'elle doit être aussi linguistique, mais ce n'est pas simple. Ceci dit, c'est ce que je disais tout à l'heure en rigolant, mais ils sont où les 700 000 bascophones qui seraient censés dynamiser le rapport transfrontalier? On ne les voit pas là, en tout cas. Donc du potentiel de rapports transfrontaliers, il y en a rien qu'avec les bascophones, ils n'y sont pas. Donc, je pense qu'il y a d'autres
d'autres choses à lever, il y a d'autres problématiques à enlever. Al mediodía también estábamos comentando, simplemente por un comentario de la comida, de un poco en los últimos años, nosotros cuando yo estudiaba GB, porque yo soy de las de GB, el primer idioma era el francés. Ya eso fue desapareciendo. Nosotros íbamos a Iparralde, en Iparralde o hablabas euskera o hablabas francés, porque castellano no sabía casi nadie. Hoy en día... Había unos cuantos de todos. Pocos, los de la frontera justo, nada. Pero hoy en día pasa lo contrario y lo ves en los comercios de frontera. En los comercios de frontera ya hay mucha gente de Iparralde que viene a trabajar. La mayoría de los franceses ya hablan castellano. Y aquí, en cambio, se ha perdido porque se priorizó el inglés en un momento dado. Y ahora estamos, digamos, volviendo otra vez a recuperar el francés muy poco a poco. En nuestras zonas, en Baztán Bidasoa y todas esas zonas, se está recuperando bastante el francés en las escuelas, pero es cierto que lo ideal sería pues, el tener esas cuatro lenguas, ¿no? Porque el inglés también ahí está, pero esas las tres nuestras del territorio y el inglés, ¿no? Luego el inglés internacional. Aquí ya empieza el debate. Este inglés internacional comercial que se habla en el mundo, eso se aprende en dos semanas, o sea que... A mí me ha costado, o sea, un poco más. Que aprendan primero el castellano o el francés y ya veremos luego. Mathieu. Oui, juste pour aller dans le sens peut-être de l'évolution, est-ce qu'il ne serait pas facile, c'est une idée parmi tant d'autres, dans les universités de proposer la langue qu'on choisirait tout simplement, c'est-à-dire le castillan et l'euskera, si pour ceux qui le veulent, du côté espagnol. Alors, je ne vais pas relancer le débat, mais c'est vrai que si l'État français a un rôle extrêmement important à jouer, notamment sur la politique linguistique en faveur de la langue basque, il se trouve qu'il n'a pas fait exprès. Mais quand on fait une éducation bilingue en Iparralde, on étudie obligatoirement deux autres langues. Et c'est en général l'anglais et l'espagnol. Donc, ça veut dire que si on choisit la filière bilingue, que ce soit la filière immersive de la fédération CHK ou la filière bilingue publique ou confessionnelle, il y aura également, dans 95% des cas, le castillan. À l'inverse, la compétence éducative, ce n'est pas des États, c'est celui des communautés autonomes. Et donc, la responsabilité politique pour le français, et je le dis à mes amis, mes camarades, mes cousins, mes frères, les aïeux de la Navarre et de Euskadi, la question de cette autre langue que nous avons en commun, cette langue partagée qui est le français, c'est votre responsabilité politique. Je vous le dis avec toute mon amitié. Et vous pouvez compter sur moi pour continuer à travailler, à forcer l'État français à améliorer sa politique linguistique en faveur de l'euskara, ce que j'ai fait pendant quelques années. Tu l'as dit avec toute l'amitié et un sourire un peu provocateur quand même. Mais... C'est toi qui me l'as appris. Bat eta esperantza. Ertzelik, bai, anua dago. Je suis très d'accord avec Mathieu dans sa explication par rapport à la langue française. Je crois qu'au Pays Basque Sud, côté Pays Basque autonome et en Navarre, je pense, c'est pareil. Il y a une forte méconnaissance du français et cela étant, c'est impossible de construire des vrais et citoyens transfrontalières, comme tu as dit, je crois. Et premièrement, je crois qu'on doit mettre en place des politiques et peut-être de haut en bas et pour créer une image ou un projet transfrontalier, mais vrai projet transfrontalier. Et tout à l'heure, j'ai pensé, j'avais une idée, non, bien sûr, c'est normal en quelque sorte, mais j'avais une idée, j'entendais plutôt des projets politiques plutôt que des réflexions. Alors, j'ai eu peut-être côté les gouvernements basques et Navarre aussi,
Je crois qu'on on a bien fait, mais c'était plutôt montrer qu'est-ce qu'on a fait de bien et plutôt, voilà, on voit bien les cadres politiques, mais je crois que si on voit ça, si on a une approche plutôt, si vous voulez, académique, et on voit qu'il y a forte, il y a, comme tu as dit, je crois, il y a un début seulement. Il y a, on peut constater que c'est un début, les transfrontaliers Pays Basque, c'est un début. Il y a beaucoup, beaucoup de choses à faire. Si vous voulez, pour moi, je ne veux pas les faire plus long, mais je viens un peu de l'aspect d'une approche médiatique. Si vous voulez, et côté basque-espagnol, on connaît des nouvelles qui se passent ici à 1000 km, aussi le Canary peut-être, mais ce qui se passe à 50 km, on l'ignore complètement. Et il y a aussi, là-bas, il y a aussi, c'est pas la faute à la France, c'est pas la faute à l'Espagne, il y a la faute dans les alentours aussi. Mais voilà, c'est ça. Je crois qu'on devrait commencer à prendre conscience aussi de ce qu'on peut améliorer chez nous et pas d'attendre aussi de mettre la faute à autrui en France, en Espagne. Voilà. Bah, oui. Well, ladies and gentlemen, I think it's time to go. It's 1845. Oh. À propos de l'anglais, je crois que c'est l'heure des adieux. Messieurs, dames, l'heure des adieux est arrivée. C'est avec regret que l'on vous dit au revoir et bon retour chez vous. Le Parlement de Navarre espère vous accueillir dans une autre occasion. En attendant, nous vous souhaitons un très bon week-end. Señores y señoras, hemos concluido aquí las jornadas transfronterizas. El Parlamento de Navarra les agradece su asistencia y espera contar con su presencia en próximas ocasiones. Muchas gracias a todos y buen fin de semana. Es que ricasco de Norik, ondo pasa eta agur gero bat.